egin dute urte hauetan zehar. Antolatzaileek hezkuntza departamentuarekin harremanetan jartzen saiatzen dabiltza, baina ez dute erantzunik jaso oraingoz. 2021 urtean, Eusko Jaurlaritzak Euskal Autonomia Erkidegoan proiektua luzatzea erabaki zuen. Gauzak horrela, Nafarroako antolatzaileek azalpenak nahi dituzte gobernuak hartutako erabakiaren aurrean. Atzo LGTBIQ+ komunitatearen nazioarteko egunean 11 mugimendu atera ziren kaleetara. Egunean zehar egindako manifestazioetan aurrera eramandako bi salaketa nabarmendu dira. Erakundeek duten zuriketa arroza batetik eta faxismoaren oldarraldia kontraan egiteko beharra nabarmentzea bestetik. Eta bihar, Bizkaiko ostalariak greban izango direla, ELA Lab, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek deituta. Frantziako turraren hasieraren bezperan lanuzteak deitu dute. Grebaz gain, hainbat mobilizazio ere egitekoak dira, gaur goizean Bilboko hoteletan elkartuko dira. 2028tik dute lan hitzarmena berritu barik, nahiz eta greba deituta egon negoziazio mahaiak blokeatuta jarraitzen duela salatu dute eta patronalak ez duela beste bilerarik deitu. Gipuzkoako gobernua osatuta, gaur batzar nagusietan diputatu nagusia hautatzeko osoko bilkura egiten ari dira. Itxura guztien arabera, Maider Mendoza jeltzalea hautatuko dute aldun nagusi, EAJren, PSeren eta PPren babesarekin. Maialen Iriarte koalizio abertzalearen hautagaia du aurrez aurre. Momentuz, bi hautagaiek hitza hartu dute gobernuko erronka nagusiak zeintzuk izango diren azaltzeko eta arratsaldeko 6etan ekingo diote ahaldun nagusia hautatzeko bozketari. Eta eguerdiko magazinean Frantziako turra aitzakia Usoa Ostolaza txirrindularia izan dugu gurean, hemen aurrerapen txikia. Nire ustez bai garrantzitsua da, ez bakarrikan goi mailako kirola bestia noski hori ere bai garrantzitsua da, baina ere bai igual kirol maila gaztetak, junior, juvenil, kadete, beste kategori xutako lasterketak bai, ez diala igual albo bat utzi berrez, ze hori da azkenen etorkizuna. Ezin dena da, igual bakarrik goi maila babestu edo ekonomikoki hortan inbertitu dirua eta gaztien lasterketak horrei de garrantzia handia eman bertzaiola iruditzen zait. Eta hori, baina ikuste posego dela turamani ikusten. Kaixo eguerdion, Nafarroako gobernuak musikariak ikastetxeetan programa etetea erabaki du eta antolatzaileek ez dute erabakiaren azalpenik jaso. Besteak beste, posta elektronikoz jaso zuten jakinarazpena. 14 eta 18 urte bitarteko ikasleen artean euskara eta kultura bultzatzeko helburuarekin jarri ziren martxan 2018an. Eta eragile guztiek balorazio positiboa egin dute urte hauetan zehar. Antolatzaileek hezkuntza departamentuarekin harremanetan jartzen saiatzen dabiltza, baina ez dute erantzunik jaso oraingoz. Kontzertu ez gain, euskal kulturaz ere jarduten zuten ikasleekin eta ikasleen hartu emana sustatzeko bukaeran galderatxoendako tartea uzten zuten. Nafarroan izandako harrera eta balorazio positiboa ikusita 2021 urtean Eusko Jaurlaritzak Euskal Autonomia Erkidegora proiektua luzatzea erabaki zuen. Gauzak horrela, Nafarroako antolatzaileek azalpenak nahi dituzte gobernuak hartutako erabakiaren aurrean. Akorde segida bat. Eta honen gainean, hasten naiz improvisatzen. Mamuak kanpoan utzita
Beraz, imaginatu, oso aberasgarria da eta oso pozik egiten dugu, baina era berean nekatu dezake. Batez ere, astelenean berriro gure eguneroko lanera itzuli behar dugulako. Eta ez nintzen gai gertatzen zitzaidan norri hitza jartzeko, imaginatu alduzue, ezta? Empatizatu alduzue horrekin. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Eta horren gainean, normalean, tarareatzen hasten naiz edo erdi inglesa, zabesten. Trakets dantzan, ezin ikas, EHZ-ak jaialdiak 27. edizioa ospatuko du asteburu honetan Irizarrin. Bertan ospatuko den azken edizio izango da eta ondoren gogo eta momentua izango da hurrengo kokalekua erabakitzeko. Ez da kokapena aldatzen duen lehen aldia izango eta hurrengo lekua zehaztua ez dagoen arren EHZ-ak euskararen erabilera sustatzen duen bidaia izaten jarraituko duela ziurtatu dute. Gainera beste gazte talde batek hartuko du jaialdiaren gidaritza. Aurtengo leloa etengabe azaleratzen da, garai aldaketa baten bidea sustatuz. Leioak kultur eskaintza zabala izango du uztailean ere, uda garaiko guraldi onarekin batera kalean zinemaz gozatzeko aukera egongo da. Eguzkia joan eta egunak argitzen uzten duenean. Leioak kultur eskaintza zabala izango du ere uztailean. Uda garaiko eguraldi onarekin batera kalean zinemaz gozatzeko aukera egongo da. Eguzkia joan eta egunak argitzen uzten duenean, gaueko 10:04 hasiko dira emankizunak, guztiak musutruk. Uztailaren 7an Elgara Mauriz filma ikusteko aukera egongo da. Mauriz Flickcroften benetako historia legia. Hilaren 14an Sable Hortz kapitaina pelikula ikusteko aukera egongo da. Kondairak dio badera nonbait, almen berezidun diamante magiko bat. Hilbetearen argiak ukitzen duenean, bere jabiaren desioak betetzen omen ditu. Sable Hortz kapitainak anker eta beldurgarrienak bere ontzia urrez eta bitziz bete nahi du. Horrez gain, uztailaren 12an, La Ciudad Perdida izeneko filmaz gozatzeko aukera egongo da. Loreta Azage eleberrien idazle distiratzu eta apur bat hauskorren ibilbide literarioa abenturazko eleberri romantikoen ingurukoa izango da pelikula. Eta hilabete bukaeran, uztailaren 28an, Rabbit Comedy pelikula ikusteko aukera egongo da. Marrazki bizidunen luze metraiak, mazen abenturak azaltzen ditu. Berak eta bere lagunek nork bere superboterea aurkitu beharko dute. Paskoa babesteko. Beraz, Leioak batez ere zinemazkaintza zabala izango du, eta informazio guztia kulturleioa.eu atarian dago eskura. Txonbo lelopean antolatuko da 2024ko maiatzaren 26an Getxo San Nikolas ikastolaren eskutik ibialdiaren 46. edizioa. 1978an izan zen ibialdiaren lehen edizioa eta orduan ere Getxon ospatu zen. Geroztik laugarren aldia izango da Getxon antolatzen dena. Euskalduntasuna, ikastolak eta euskal kultura ardatz bilakatzea, hezkuntza komunitatea indartzea eta ikastolak burujabetasuna izateko baliabide ekonomikoak eskuratzea izango dira beste askoren artean zehaztutako erronkak. Orduak pasatu gora begira, odeien itxurak ulertu nahian,
atzo LGTBIQ+ komunitateren nazioarteko egunean 11 mugimendu atera ziren kaleetara. Egunean zehar egindako manifestazioetan aurrera eramandako bi salaketa nabarmendu dira, erakundeek duten zuriketa arroxa batetik eta fasismoaren oldarraldia kontra egiteko beharra nabarmentzea bestetik. Erakunde gehienak batu dira LGTBIQ+ kolektiboaren eskubideen aldeko aldarrikapenera. Halaber, Bilbon Bizkaiko Foru Aldundiak eta Bilboko Udalak antolatutako ekitaldietan parte esartzeko deia egin zuten mugimenduek. Borroka monopolizatu eta etekin ekonomikoa atera nahi izatea egotzita. Arartekoak diskriminazioa eta diskriminazioaren aurkako politika publikoak azterlana aurkeztu zuen atzo Euskal Autonomia Erkidegoan. Bertan jasotako gabezien aurrean tratu desberdintasunari eta diskriminazio ezari buruzko legea prestatzea lehen beharra dela diote. Gaur Zaldibar Argitu plataformak elkarretaratzea egin du Eusko Legebiltzar atarian egoeraren larritasuna salatzeko. Bien bitartean Legebiltzar barruan EH Bilduko Mikel Oterok Zaldibarrean gertatutakoa gogorarazi du eta inoiz gertatu behar ez litzatekeela hondamendia dela azpimarratu du. Eta gerora gobernuak izandako eskuhartzea ere salatu du. Arantxa Tapia ingurumen sailburuak gobernuak bertan egindako lanak zeintzuk izan diren azaldu ditu. Desde el Gobierno estamos realizando un seguimiento exhaustivo y una supervisión con visitas constantes, con registros y mediciones. Además de las que creo que usted hacía referencia, que es la propia empresa Verter la que nos envía. Pero además de las que envía la empresa Verter, nosotros realizamos una supervisión y una inspección exhaustiva. Y ahí se dice, los informes de control y seguimiento realizados desde el 31 de agosto de 2021 hasta 21 de enero de 2002, no se tienen datos de fechas posteriores, algo que nos sorprende mucho, indican movimientos con velocidades superiores a 0,2 milímetros al día, intersemanales superiores, grietas en la parte inferior y se explica y se enseña con documentación fotográfica la cuestión de las grietas, etc. Y vuelvo a traer lo que decía el Gobierno vasco al entregar la obra. Las obras realizadas han creado una estructura estable sin movimiento, pero evidentemente hay movimiento, hay mucho movimiento. Eta nazioartera begira, Nanterren auto bat gidatzen ari zen 17 urteko gazte bat tiroz hil zuen atzo Frantziako poliziak. Horrek istiluak eragin ditu Frantzian eta gau guztian zehar luzatu dira istiluok. Gutxienez, 150 lagun atxilotu dituzte goizaldean eta istiluetan su eman diote autobus, auto, supermerkatu eta tren askori. Hildako gaztearen amak errebolta bat eskatu du semearen alde eta gaur eguerdiko ordubietarako manifestaziora deitu du.
LAB eta ELA sindikatuek bi greba egun deitu dituzte Arabako egoitza pribatuetan, ekainaren 29an eta 30ean hain zuzen ere. Saldatzen dutenez, Arabako egoitza pribatuen lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dago. Nerea dugu kameraren beste aldean. Greba deialdietan salatu dute aurrekoetan bezala 1.000 euro inguruko soldata eta ratio onartezinak dituztela. ELA eta LAB sindikatuek eskatzen dute Bizkaiko erresidentzietako langileen baldintza berberak izatea. Ostegun honetan mobilizazioa egin dute plaza berritik eta ostiralean Albertia kampus egoitzatik. Ordutik ez dira bilerarik egon, interpelazioa behin eta berriro egiten da greba deialdiekin batera, baina ez dago inongo mugimendurik euren partetik. Hemen interpelazioa alde batetik patronalari egiten diogu, baina bestetik instituzioei ere bai eurek bai erantzunkizuna deukielako sektore honen langile hauen lan baldintzen hobetze horrekin, eta inongo mugimendurik ez dago. Bizkaiko ostalaritzak ere greba eguna du gaurkoa, ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek deituta. Frantziako turraren hasieraren bezperan lanuztea deitu dute. 2028tik dute lan hitzarmena berritu barik, naiz eta greba dituta egon negoziazio mailak blokeatuta jarraitzen duela salatu dute eta patronalak ez duela beste bilerarik deitu. Bizkaiko ostalaritzak greba eguna du gaurkoa ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek deituta. Frantziako turraren hasieraren bezperan lanuztera deitu dute alegia. Da, egun horietan hotelen okupazioa erabatekoa izatea. Beraz, hori inziditzea espero dugu eta ebai egungo gara taldeak dauden hoteletan. 2008tik dute lan hitzarmena berritu barik eta patronalekin edukitako negoziazio mailek ez dute korapilo askatu. Negoziazio mailak blokeatuta jarraitzen du eta grebaren aurrea bizuaz geroztik Bizkaiko Ostalaritza elkarteak ez du mugimendurik egin. Otsailean negoziazio mailaren azken bilera egin zenetik ez da beste bilerarik deitu. 3 urte daramate soldata igora barik eta denbora tarte horretan KPI-a 12,9 igo da. Egoera horrela, bieguneko greba deialdia egin dute eta hotelez hotel protestak egingo dituzte. Beste behin ere salatu dutenez, sektoreko enpresek beren irabaziak handitu nahi dituzte sektoreko langileen sakrifizioaren kontura. Eta ikusi dugu denbora honetan KPI-aren 12,2 baino gehiago igo dela. Gure soldatak 0. Sektorearen prezioak 12,2 baino gehiago igo dela. Gure soldatak 0. Sektorearen enpresek beren irabazi marginak handitu nahi dituzte. Beste behin ere langile klasearen kontura. Sektoreko enpresak estutu egin nahi gaituzte COVID faktura ordaitzen amaitu arte. Ez dugu onartuko. Guztiok ezagutzen ditugu sektoreko lan baldintzak zein diren. Eta baldintza horiek ez betetzea ere ez da arrotza biztanleriarentzat. Etxe bizitzaren gastuak eta elikagaiak familien aurrekontuen erdia direla ondorioztatu du Eustatek. Hala, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako etxeetako batazbesteko gastua 35.455 eurokoa izan zen iaz. 2021ean baino 7,5% gehiago. Etxe bizitzaren gastuak eta elikagaiak familien aurrekonturen erdia direla ondorioztatu du Eustatek. Etxeetako batezbesteko gastua 35.455 eurokoa izan zeniaz, 2021ean baino 7,5% gehiago. Izan ere inflazioak goia jo zuen iaz, eta horren pisua nabaritzen da familien gastuan.
2022an garestitu ziren gehien energia eta elikagaiak, eta bi horien gastua etxetako aurrekontuaren 50,5% izan zen. Eustatek emandako datuen arabera gastu nagusia etxebizitzari lotutakoa da. Hipotekak, alokairuak eta ura, argindarra eta gaza ordaintzeak jaten du gastuaren 50,5%. Eta haren atzetik daude elikagaiak 15,5%. Eta ostalaritza da gasturik handienetan hirugarrena, 11,1%. Eta haren atzetik datoz garraioak 9,9,7%. Astelehen honetan, EAJak eta PSEek akordioa sinatu zuten Arabako Foru Aldundian. Ezustekorik ez badago, Ramiro González izendatuko dute gaur ahaldun nagusia. Hala ere, ez da aurkeztu den ahaldun gai bakarra, Nerea? Hala da, bai, Eba López de Arroyabek EH Bilduko hautagaiak bere hautagaitza aurkeztu du gaurko investidura saioan. Bere hitzaldiak hasiera eman dio goizeko saioari, ondoren Ramiro Gonzálezen txanda izan da eta hirugarrenik oposizioen txanda. Ondoren arratsaldean bozketa izango da eta bozketa horren ostean Ramiro González izendatuko dute ahaldun nagusia ezustekorik ez badago. Eta Gipuzkoako gobernua osatuta gaur batzar nagusietan diputatu nagusia aukeratzeko osoko bilkura egiten ari dira. Itxura guztien arabera Maider Mendoza jeltzalea hautatuko dute ahaldun nagusi. EAJren, PSEren eta PPren babesarekin. Maialen Iriarte koalizio abertzalearen hautagaia du aurrez aurre. Momentuz, bi hautagaiek hitza hartu dute gobernuko erronka nagusiak zeintzuk izango diren azaltzeko eta arratsaldean 6etan ekingo diote ahaldun nagusia hautatzeko bozketari. Jardungo ahaldun nagusia. Hitzordu handia izaten ari da Gipuzkoako batzar nagusietan. Datozen 4 urteetan agintan izango den ahaldun nagusia izendatzen ari dira. Bi hautagai daude, Eider Mendoza jeltzalea eta Maialen Iriarte subiranista. Bada EAJak eta Alderdi Sozialistak Eider Mendoza babestuko dute, eta bere izendatuko dute diputatu nagusi, beti ere PPek Mendoza babesten badu. Bozketen atarian EAJak eta PSek 13 helburu estrategiko dituen akordioa plazaratu dute. Horien artean daude esparru guztietan euskararen erabilera sustatzea, klima aldaketari aurre egitea, ongizatea eta lehiakortasuna babesteko zerga politika bultzatzea eta gizarte politikei bultzada berri bat ematea besteak beste. Goizeko osoko bilkuran bi hautagaiek Mendozak eta Iriartek hartu dute hitza datorren gobernuko erronka nagusiak eta lan ildoak azaltzeko. Ahaldun nagusia ordea arratsaldean hautatuko dute. Arratsaldeko 6etan hasiko dute bozketa. Bien bitartan alderdi bakoitzak balorazioa egin du eta arratsaldean bozkatuko dutena iragarri. Gipuzkoak dituen premia eta beharrei erantzuteko gure proposamena Maialen Iriartek gaur argi eta garbi azaldu duen proposamen hori garatzeko konpromiso hartzen dugu, esan bezala, lidergo konpartituan, herritarrekin, eragileekin eta erakunde ezberdinetako ordezkariekin. Momentuz oraindik ez dakagu ezer itxita, baina momentu honetan gure bozka dago abstentzioan, bai, dudarik gabe. Eider Mendozari, Eusko Alderdi Jeltzaleko eta atzo akordioa lortu genuenetik, baita Alderdi Sozialistaren hautagaia denari. 13 helburu, 13 lego estrategikoak azaldu ditu, horrekin bat egiten dugu noski, eta horrek posibilitatuko du noski Alderdi Sozialistaren baiezko botoa Eider Mendoza hurrengo ahaldun nagusia izateko. Oraindik ez dago ezer itxita, baina ezustekorik ez bada Eider Mendoza izango da ahaldun nagusi berria. Eta Nafarroko gobernuan negoziazioekin jarraitzen dute. Zurekin Nafarroa geroa bai eta PSN hiruko bilerak egiten hasiak dira, motel baina aurrera doazela bilerak dio Uxue Barkosek inbestidura bat osatzeko helburuarekin. Inbestidura baten inguruan gure jarrera dakizuen bezala aurrera doaz, bai Alderdi Sozialista eta baita Kontigo Zurekin aurrera doaz irunaka dauzkagu momentu honetan elkarrizketak, baino elkarrizketen erritmoa doan modura eta momentu honetan ezagu. Akordiorik gure inbestidura jarrera baiezkoa izateko.
Urozko oroimenezko parkea eta Lodosako plazatxoan Nafarroako memoria historikoaren leku izendatu ditu Nafarroako gobernuak eta Oio sailburuak belaunaldien arteko transmisioaren bidez memoriaren eraikuntzan duen papera nabarmendu du. Nafarroako gobernuak Urozko oroimenezko parkea, Linzoain Arriasgoiti eta Lodosako plazatxoaren oroimenezko gunea Nafarroako memoria historikoaren leku izendatu ditu. Bi kokaleku horietan hilketak egin ziren 1956ko militar kolpearen ondoren, eta memoria historikoaren lekuen erregistroan inskribatuta geratuko dira, babestu, kontserbatu eta zabaltzeko. Leku horiek belaunaldien arteko transmisioaren bidez oroimena eraikitzeko orduan duten garrantzi handia azpimarratu nahi nuke. Izan ere, memoria, lehenik eta behin, etorkizuneko gaia da eta ezinbesteko tresna, errespetu, tolerantzia eta askatasun balioak sustatzeko. Gogoratu behar da, memoria historikoaren batzorde teknikoak ekainaren 13an onartu zuela Nafarroako gobernuari biguneak oroimenerako leku izendatzea. Nafarroako memoria historikoari buruzko foru legeak ezartzen duen gixan. Espazio horren deklarazioa, babesa, kontserbazioa eta zabalkundea, memoriaren transmisioaren mugisa balio dezaten eta bakearen eta bizikidetzaren kultura sustatzen lagunduko du. Horrekin batera, gure gizarteak, biktimekin duen memoria bete beharrari erantzun zaio, egia, justizia eta reparazioa jasotzeko eskubidearekin. Eta gure eskuk turrari buruzko prentza txosten bat banatu dien nazioarteko kazetariei, bertan turrean zehar errepideetan zehar aurkituko dutena asaltzen die Euskal Herrian turraz gozatzeko argibideak eta gomendioak izeneko dosierra. Dosierra 7 hizkuntzatan sortu dute katalanez, danieraz, ingelesez, frantsesez, galizieraz, italieraz eta esloveneraz. Aurtengo Frantziako turreko lehen 3 etapak Euskal Herrian izango dira hasieratik amaierara. Horregatik gure eskuk turrak duen nazioarterako oihartzuna baliatu nahi du Euskal Herria nazioartean partekatzeko. Dosierraren helburua da kazetariei aurreratzea modu oso bisualean zer aurkituko duten errepidean hurrengo egunetan. Zergatik egongo diren hainbeste zale bide bazterrean ikurrina eskuan. Lehenik, Euskal Herriaren inguruko zertzelada orokorrak irakurri ahal izango dituzte. Geografia, ekonomia, historia eta ondoren hainbat puntu landu ditugu. Hala nola Euskal Herriak txirrindularitzarekiko duen zaletasuna, txirrindulari famatuen aurkezpena, turrean parte hartuko duten Euskal Herriko txirrindulariak, kirol zaletasuna orokorrean, euskal kultura, Euskal Herrian bizitatzeko lekuak, euskarazko hiztegi laburra eta euskararen historia. Dosierraren helburua da kazetariei aurreratzea modu oso bisualean zer aurkituko duten errepidean hurrengo egunetan. Zergatik egongo diren hainbeste zale bide bazterrean ikurrina eskuan. Lehenik, Euskal Herriaren inguruko zertzelada orokorrak irakurri ahal izango dituzte. Geografia, ekonomia, historia eta ondoren hainbat puntu landu ditugu. Hala nola Euskal Herriak txirrindularitzarekiko duen zaletasuna, txirrindulari famatuen aurkezpena, turrean parte hartuko duten Euskal Herriko txirrindulariak, kirol zaletasuna orokorrean, euskal kultura, Euskal Herrian bizitatzeko lekuak, euskarazko hiztegi laburra eta euskararen historia. Eta asteartean Frantziako turrean 7 euskal txirrindulari lehiatuko dira eta aurten etxetik hasiko dute lasterketa. Hirietan jada nabari da turraren isla, jendearen irrika errepideetan gora berak, baina herri txikiagotara jotzen badugu, txirrindularitza zaleak ere asko dira. Bada Gabiriara joko dugu Alex Aranburu txirrindulariaren familiarekin izan gara eta azken prestaketekin dabiltzala kontatu digute. Urduri baina irrikaz daude.
Asteartea Frantziako turra eta aurten Euskal Herriko 7 txirrindulari arituko dira. Gaurkoan azpimarra jarriko dugu Ales Aranburu Debarengan, igandean Gabiriatik hemen Aztire auzotik pasako da turra eta bere amaren jaioterria da hauxe bera, auzoana eta familia osoa inplikatuta dago. Hemen atzean dugu Legorburu baserria, bere amaren baserria eta familiarekin izan gara. Joriz naiz, Ales lehengusue, Aztirin bizi naiz eta Ales turren ate barzala entera ginen orduko, pentsa genuen zozein barra zeola, zozea hundi ez, azkenen turre pasatzen dela eta gaina gure familiko bat pasatzen dela, zoze handien genuen egin, eta horatio seikun hasi ginen WhatsAppeko talde baten hori itzeiken abertzea alko gendu nien edo ze, eta azkenen pankarta bat indegu 25 metro luzekoa eta 4 metro zabalen, eta atzen dago zuen lantalde hori danakin, familiko lantalde hori danakin indegu, eta iganden jarriko dugu han kaminon ondoko zelai baten, eta horretaz apartere kaminon baita ipiniko ditu Alexin aldeko pintada batzuk, eta gero egunen bertan noski, etorriko gara familiko danak kamisitakin eta jertxekin Alexi animauz, eta bere ezkioko taldea edo jarraitzaieke bai, etorriko dio seguro kamisitakin eta jertxekin. Eta gaur gaueko 10etan aste honetako musika zuzenean saioa Udaberri alua lan txikia, aitzaki, balerdi taldeko kidekin izan dugu hitzordua. Gaur gauean 11 telebistan, 11.eusen edo sare sozialetan. Usoa Ostolaza txirrindularia izan dugu gurean, eguerdiko magazeinean, eta haren elkarrezketarekin utziko zaituztegu jarraian. Amabiterdiak pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Usoa Ostolaza txirrindularia, gaurkoz Laboral Kutxako kidea, ondetorri. Eta tira ez, egin dituzun azkenei erreparatuta hasteko, elite mailako errepideko Espainiako txapelketan 6. amaituta, ez, kristolako, arrakastatxoa izan da 6. eta Euskal Herriko kide bezala kristoneko marka, guretzat, zer suposatu izan du zuretzako? Egia esan, nahiko pozik nago lortutakoakin, alare, azken talde guztian lanan emaitza da, ez? Baina, egia esan, igual beste helburu batzukin gindoazen Espainiko txapelketara, eta, igual nahi genitun helburuek ez ditugu lortu, helburutako batzuk bai, ze Idoia Eraso eta Eneritz Badillo 23 urte zazpiko kategorian oso ondo ibili dira, kronuan, erlojupekoan Idoia Eraso kirabazizun eta Eneritz 2. postuan 3. postuan markatu gelditu zen, eta rutako lasterketan berriz, errepideko lasterketan, Eneritz Badillo 1. postuan, eta Idoia Eraso 2. postuan, orduan, alde hortatik taldean helburuak bete ditugu. Baina egia da, errepideko lasterketai dagokionez,
gure helburutako bat bazan, garaipenetik gertu dotia, ez? Edo pixkat karrera zailagoa jartzia, mabi batei adibidez, edo gure pixka buruka hortan gehiago ikustia. Hori ez lortu garren, nik uste niko talde lan honen genula, eta alde hortatik guztu gaude. Esan genezake bintzat txirrindularitzan, ez? Euskal emakumeen partei badagoela osasun ona. Bai, hori bai. Eta gero ez da gehiago gaina, osak. Gainera ere aipatzea, txirrindularitzan duzun ibilbidean markarik onena azken itzulian egin zenuela, ez? Horrek ere zer usten du agerian? Bai, itzulegia esan asko gozatutako lasterketa bat izan zen. Beti da berezia hemen etxeko errepidetan lehiatzia eta gaina olako lasterketa garrantzitsu bat izanik, oraindik da gehiago. Eta bai, guztua bertan gozatu eta disfrutatu dagoakin, da lortuako emaitzakin. Eta bai, esango nuke aurtengo igual nire kasuan lasterketa borobiena itzulia izan dela. Bai, ez da gainera triatloiak egitetik bazatu zela, oker ez da nahi, nola alako aldaketa edo? Bai, nahi orokorrean kirola beti dani gustatu izan zait, txikitatik kirol ezberdinak probatu ditut, eta triatloia izan da baina arteko nire kirola, ez? Urte asko eman ditut triatloian lehiatzen, da duatloietan bai, eta, ezkerreko sorbaldako lesio baten ondorioz, operatu egin berri izan zidaten, eta horren ondorioz, igeri denboraldi batean ezin unin, eta, beti dani, igeriketan lehiatu izan da txikitan, atletismone bai, baina txirrindularitzan, enun inoiz lehiatu. Orduan, momentu gokia irutu zitzaiten, igeri ezin unezin, probatu ingo pixka bizikleta, ez? Eta pare bat karrera probatu nituen Zarauztara taldeakin, eta hortikan etorri zen beste talde batzun deia, horietako balda Oral Kutxa taldeana, eta animatu nintzen probatzea, eta azkenean triatloia momentu zalde batea utziet, eta hain guztiz bizikletan zentrautan hau, eta oso pozik. Zarartuako erabakian, ala faltan botatzen duztu oraindik ere triatloian aritza? Egia da, oain Zarauzko triatloia bain dala gutxi izan dela, eta ni Zarauztara izanik, olako lasterketak ikuste ditutenen inbiria hondi amatit. Hori ez ditukatu. Baina oso guztuan hartutako erabakiakin, enaiz inundekin joa da mutzen, da momentuan nire bizitza ikustet bizikletan zentratuta, oain, eta etorkizun hurbilean, eta noski alik eta urte gehien nahiko nituzke kirolontan pasa. Eta gero beti etorrikoa etorkizun batian, etorri berbau berriz triatloira itzultzeko momentua. Eta oin txirrindularitzan buru belarri zabiltzala, badaukazu alako asmo handiko erronkarik markatuta zure buruari? Bai, hau nire 3. denboraldia da txirrindularitzan, eta Oral Kutxa taldean, eta egia esan urtez urte gozta hobeto ikusten naiz, gozta gehiago naiz kirolau barrutik ezautzen ez, eta hobetzen, gauza asko dazkatu haindiko betzeko, baina ikusten naiz pixkanaka aurrera poso txikiak ematen nahi naizela, eta betira hobetzeko dakasun bitartian, horrek eusteizu motivazio hori ez, beti dakazu helburu berrin bat buruan, beti dakazu zer hobetu, eta hori da nire ustez motivazioa mantentzen laguntza izuna, eta hor da noski dazkat, helburu asko dazkat hain betetzeko, eta gogoa etzai falta, ez. Bai, ez, eta gainera hasieran aipatzen genuen, ez, lasterketa horren baitan ez nolako nivel ona badugun, ez, euskal txirrindularietan sartu zinenetik, ez, hiru denboraldia aipatu dituzu, baina tira ez aldaketarik nabaritu duzu, ez, panoraman orokorrean? Bai, aldaketa handia izan da. Hori esanetan bezala nire 3. urtia da, eta egia esanik, Oral Kutxa taldea bakarrik ezautu, betez, barrutik, baina taldea beak, izugarrizko aldaketa eman du azken urteetan, ez? Ni naiz eta 3 urte bakarri jun, aldaketa handia ikusiet, sartu nintzanetiko hain arte, eta ez bakarri gure taldean, orokorrian, neskan txirrindularitza aurrera pausa handiak aida ematen, egia da aldaketa handia eman beharra zula, orokorrian neskan kirolak, eta bide hortati doa, oaindikan, nire ustez, ikaragarri da hoiteko mundu hontan, ez? Gauza asko du betzeko, baina hori, izan dut bezala bide honetik doa, eta gure taldea bezalako olako taldean guzti berdiala ez, eta markak, babesliak
kirol honegatik kirol honegatik, o batez neskan kirolagatik orokorrean, ez txirrindularitzan bakarrik, orokortasun batian neskangatik apustu engoen babeslia berdia, ze azkenean babeslian bidez itegu taldiak aurrea, ez? Hemen, diru gabe, ezin dia gauzak aurrea eraman. Orduan, garantzitsua da, edo telebistan aldetikan, telebistak ebai, azkenen bizilia hori ematia, ez? Neskan kirolai, eta oain arte nahi jende asko esatezen, ezken mutian txirrindularitzak espektakula handieka ikusteko orduan, ez? Jende asko jarraitzeu. Neskana, baina neskana zenbat ikusezu ere bai, eta egia da ere bai, asko aidala hobetzen azken urteetan, eta neska geustak gehiago daude kantia dez, eta horrek kalidadea ere, itegu gehiago izatea. Eta oain ja neskan lasterketak gehiago idia retransmititzen telebista bitartez, eta jendea ez edo, ostras, nun espero, hainbeste engantzatuko nintzen neskan karrereta ez, o hain politak izango zeanak ikusteko eta egia da, orduan, zanetan bezala, pixkanaka bide hortatik goaz, eta pozik. Gaur-gaurkoz txirrindularitzaren ekosisteman ez bi parametro horiek argi agertzen direla ez, nesken txirrindularitza bera eta mutilena, hala ere ez, norke, aipatzen zenuen ez, babesla falta direla, baliabide aldetik, eta zeinek du horren ardura, edo ez dakit baden eskatzerik baita ere ez, erakunde publikoei bultzatzeko? Beti dago, azkenian, atzean interesa daude, ez? Esaneten bezala, mutilak igual generatzeuena, ez? Pixkat horren atzetik joa dana. Eta esaneten bezala, igual gure talde bezala, oralkutxa bezalako taldiak, ze talde baten barruan langile asko daude, honen alde iteuenak, eta olako jendia berda, eta jendia aparte, besliak, esaten bezala, pixkat hau dana aurreatea izateko. Apustu hori itia gure gatikan, eta, hori da nire ustez bidea. Bintzat bide hori badabil jorratzen, ez? Eta esan duzu bezala, bintzat geroz eta gehiago ikusteko aukera, ez? Aipatzen zenuen hildotik izan telebistan edo dana alakoan. Eta egia da aipatzea, ez? Batzuetan ala ere agertzen direla, ez? Oztopoak edo eta horma txikiak, ez? Eta gogoratzen ginen, ez? Elkarrizketa honen arira nola iaz. 2022an egin zen lehenbiziko Euskal Herriko itzulia, ez? Nesken kategorian, eta hor zuzendariaren hitzak, ez? Etortzen zitzaizkigun gogoran esaten zuen moda bat bazela, ez? Emakumeen kirola eta tira ez kasik eta derrigorrez antolatu egin behartzela alako lasterketa, ez horrek zer sorrarazten zizuen? Egia esan adierazpen horiek igualetzen esan egokienak, egia da ondoren barkamena eskatu zula, nik uste barego hartu zala, etzela izan modu egokiak mantzitun adierazpenak emateko. Baina egia da, adierazpen horiek ematzen hola, pentsatzen jende asko da, hola, oaindikan. Eta hori aldatzeko zein behar da, esan deten bezala, jende hau hartu da neskan lasterketak telebistan ikustean, polita dela ikusteko ez, eta bagaudela neskak ebai kirol hontan parte hartze deunak, edo kirol hontatik bizitzeianak ez, o bizigianak. Jende hortaz ez da konstiente, mutian kasuan, ni beti jartzeta adibide hori ez, ni txikian itzanean, nahi burutek etzizaiten pasatzen txirrindularian, eta izan, nik telebistan turra, o errepidazteren turra ikusten mutiana. Telebistan lasterreta mutianak, edo eskupelotan berdina, futbola mutilak. Daude kirol batzuk zuri txikitan buruti pasare etzitzaizu leiten, nahi izan, txirrindularia. Gaur egun ja bai, ez dakit, azkenean, jendeai da pixkanako hartzen, neskak kirol hontatik bizitzeak haula, polita dela kirol hau ikusteko ere bai, eta hori azkenean, lehen zen deten bezala, besliak, edo kasu honetan, lasterketak antolatu neskanak, pixkat mutian berdintasun bat egirizte oso zaila da, nire ustez, egia esan baina mintzat gerturatzen jutia, eta horretik apustu egin berda askotan. Hasieratean apustu egin berda, neskan itzulia, nahiz eta mutian igual aste bete izan eskana baingoz 3 egun da. Baina, oain mintzat, ite nahi da, eta aurten ikuste emaitza polita eman dula, ez? Jende asko gerturatu da animatzea, eta hor ikusi da garbi mereziula, ez? Lasterketa hauek antolatzia,
eta bidontatik jarraitzia. Orain ordea ez, turraren atzera kontaketa bakasi bukatzear bada ez, ikusita, justu gaur ez, Bilbon aurkitzen, ikusita nolakoa muntatuen, nola erreparatzen diozu datorrenari? Txirrindularitza gustatzen zaigun antzat, kriston ekitaldia da, eta hiru egunez hemengo errepietatik turra igarotzia, eta hemen bertan hastia, hasiera ematia, kristona da. Gustatzen zaigun antzat, noski. Gustatzen zaigun antzat, azkenian guzti honek ekartze dituen albondorioak errepideak ordu luzez itxita, eta egongo jendia ados ez da ona honekin, edo guztua ez da ona. Ni nire aldetik esan berdet, ilusio berezi bat ideitela ez, turra bertan ikustia. Eta, saiatu berdela pixka pazientziakin hartzen, baina, bestaletik ane bai, turra honeak hartzea ekonomikoki gasto handia suposatzeu, eta guzti hori, hor ja igual enaiz hartuko, baina, nire ustez bai garrantzitsua da, ez bakarrikan goi mailako kirola bestia noski hori ere bai garrantzitsua da, baina ere bai igual kirol maila gaztetak, junior, juvenil, kadete, beste kategori xutako lasterketak bai, ez diala igual albo bat utzi berrez, ze hori da azkenen etorkizuna. Ezin dena da, igual bakarrik goi maila bestu edo ekonomikoki hortan inbertitu dirua, eta gaztian lasterketak horri ere garrantzia handia eman bertzaiola iruditzen zait. Eta hori, baina nik uste posego dela tura hemen eukitzea zait. Bai ez, egia da ere ez, talako inbertsio handia bai egin dela ez, gizonezkoak txirrindulan bertan ikusteko, eta horrek bai ez, nahi ala ez, atze edo kanpoan uzten duela ez, beste txirrindularitza handi bat. Noski, bai, azkenean, hori, guzti honek, turra honeak hartzia, bai ikusilean zat, orokorrian nik uste alde positibo handi badakala ez, baina hori izan deten bezala beste lasterketak ez dira albo batea utzi ber, azkenean igual nega berresa da hori pasatzia, baina izan deten bezala etorkizuna gaztiak dira, eta behaien lasterketak garrantzitsua dira behaintzat eta danontzat, hori ez da igual alde batea utzi ber, edo nez gaintxerrindularitza ere ez, azkenean hori dana eman bertzaiola bere garantzia, garrantzitsua dana alde bat utzi gabe, aztu gabe, eta hoxe. Gainera, egia da justu lehenbiziko egunek, okerrez banabil emakumezkoen giroarekin koinzituko duela bere horretan, eta ziurrenik girotik gauzan dirik lehentxago ere ez, aipatzen zeren eslako ikusgarritasuna ematen zaizkien gauz bakoitzeri errepikatuko da. Hori, azkenean koinzitze bau egun batzuz, telebista atletika batzutan gertatzena da, igual ordutegi garrantzitsuenean, igual mutiana botatzeu ez, eta neskana edo berandu edo ez du botatzen, edo ordutegi bat ez dana oso ohikoa edo azkenen ez duna hainbeste jendeak ikusiko. Eta orduan ikusgarritasuna galtzen neskan txirrindularitzak, ja berez gutxio baldin badaka, deixente gutxio, oraindik eta gutxio ez, baina, hola tokatu da, eta baina, saiatu berda igual, holako kasutan, neska ikusgarritasun gehiago emateko, albada ez koinziditzen ez, baina beti ez da erresa. Lasterketa asko daude egutegian da. Bai ez, hori bada horrela ez, gero beranduago ere, iritsiko da emakumezkoen turra bera, hala ere gero gertatzen zaigula ez, ikusten gabiltza orain dozinekutara sartu bezkero zenbat informazio badugun, orain astear den turraren bueltan ez, eta oraindik ere zenbat informazio bai falta zaigun torrenaren inguruan. Bai, hori da, bai, egia esan, bai. Eta gainera, honetaz aparte ez, badaude beste hainbeste aldarri turraren bueltan gertatuko direnak, tartean bada ez, gure eskuk abian jarri duen dinamika bera, bertan ere ikusi zaitugu, babesa adierazten, nola iristen diozu ekimen honi, edo zer importantzia du zure ustez? Bai, nez ez garrantzitsua azkenean, izan temezela turramen Euskal Herrian, hasiera hemen emate zaio betire, ez da lasterketa erdian pasatzela hemen, hasiera hemen ematean talde aurkezpenak, eta guztionek azkenean turra da mundu mailan kirol orokorrian, kirol guztia kontuan hartuta, garrantzi handienetako dakan lasterketa bat mundu mailan alde guztietan jarraitza turra, ez?
eta orduan garrantzia da, hemen hasita, pixkat mundua erakusteko, zein gehan, Euskal Herria, ikurrina, pixkat hori mundura zabaltzeko modua da, eta oso ekimen polita iruditzen zait, eta espero... Nola hartuko duzu parte, nola jarrituko duzu aurtengo turrau? Bueno, bertan animatzea gerturatuko naiz noski. Ez dakit zenbataineko jenditzean goan, orduan saiatuko naiz puntu ezberdineta juten, da alda neurrian ikusten, eta bertan euten animatzen ikurrin bat eskutan noski. Bai ez, eta ikurrina eskutan zer mezu herritarrei zabaldu ez, alaxe gerturatu daitezen. Hori da. Eta azkenean Euskal Herrian beti uki du txirrindularitzak indar berezi bat, marea naranja, entzun izan da bezala urte askoz, eta bueno, beti ikusi izan dira turrian ebai, mendate, turmalet bezalako mendate ezagun batian, ikurrinak errepide eskinetan, beti ikusi izan da hori telebistan, baina hori areagotziako indar gehiago matia horrei hemen bertan hasita Euskal Herrian. Eta honetaz aparte bukatu baino lehen bai aipatzea, guzti honen erdian ere entrenatzen jarraitzen baza bizela, laster bauzu bestelako lasterketarik, agian izena zuk esango duzu nik baino hobeto nola aurkitzen zara. Bai, oain Espainiko txapelketa amaituta, uztaian, hilabete guztian zehar ez deule lehiatuko, aprobetxatuko dugu etxean ondo entrenatzeko eta denboralian bigarren partia ondo prestatzeko. Bigarren denboralia iazira emango jo, abuztuak batian, Frantzian, Bretaña aldian, daun lasterketa batian, Brace, ez dakindik nola esatean. Bai, bertan hasiko dugu hori bigarren partia, eta gutxi gora bera, urriar arte usatuko bendikan ez dakigu seguru, baina gutxi gora bera. Eta hori bain uztaian gogor entrenatu, eta motivatuta. Printzipioz, nola aurkitzen da taldea, eta baita zu ere, esaten zenuen lehenago galarezu indartxu bat zaudela. Bai, egia esan pozina indako lehenengo partiakin, eta noski hola nahiko nuke jarraitu bigarren partian ebai, eta taldea gogotxu ikustet, bai, gogotxu gaude, ikusten nahi geha aurrera pausak ematen nahi gehala, eta noski oso guztua gaude taldeak lehen urtetik aurten eman duen aurrera pausoakin, eman duen baliabide aldetik handa eman duen gorakadakin, eta gero giro hona da gaur bai oso taldean, hori garrantzitsua dela, eta guzti honek mantentzeigu gogotxu, eta bigarren partian hoendik, eta emaitza hobeagoa lortzeko gogoakin. Bai ez, bera, zelbura hori litzateke emaitza hobeak lortza, ala badukazu bestelakorik buruan? Ez, beste helburu berezirik ez dakat buruan, hori hobetzen jarraitzia, esan deten bezala asko danok orokorri asko dakago hobetzeko, ez mundu guztia, baina bereziki nik badakit zertan dakaten hobetzeko, eta hortan lanien jarraitzeko gogoakin, da taldia pixkanaka goraka ikusteko gogoakin. Jarraituko dugu, zuen eta zure ibilbidea gertutik usua, mila esker gurekin gaur tartetxoa hartzearen, hurrengora arte. Iritsi gara albistegiaren bukaerara. Besterik ez gure aldetik, hauek izan dira gaurko egunean jasotakoak guztiak eta gehiago 11.eus atarian. Gero arte.